itzaldia euskeraz izango da, baino gero norbaitek itzaiterakoan bere burua hobeki moldatzen delako erderaz egin nahi badu, egin dezala lasai arraio. Eta beste norbaitek pentsatzen baldin badu gauza batzuk ez duela ondo ulertu, galdetu dezaketa saiatuko bera erderaz argitzen, eta baliteke igual bukaeran ere resumen txiki bat. Bueno, hasteko. Ukrainian sueltatu den gerra honetan faktore asko sartzen dira kontuan izan behar dugunak. Faktore diverso eta komplejoak. Eta hori argituko digulakoan ekarri dugu Mikel Aramendi, gai internazionaletan aditua eta gai honetan ere nahiko ondo izautzen duena. Dena dela, hasi aurretik guk argi eta garbi gauza bat esan nahi dugu. Bai Bilduren aldetik eta bai Alternatibaren aldetik eztabaidatzea ondo dago, ideak argitzea ere bai, baino batez ere fundamentalena da momentu honetan mobilizatzea, kalea ateratzea Ukrainan alde inbasio hau geldiarazteko. Eztabaida importante da mobilizatzea. Eta hortzan saiatu gera eta beste jende batekin batera, joan dela astebete horretan ingenuen elkarrenatze polit bat, eta pentsatzen dut hau ez dela bukatu eta hala jorraitu beharko dugula. Ja gaian sartzeko, bueno, pues hasi nahi nuke Galeanoren esara batekin. Berak esaten zuen gerretan egia beti galtzaile eta gainera gerra bultzatzen dutenek ez baita berdina gerra bultzagileak eta gerra sufritzen dutenena arteko hori inoiz ez dutela egia esaten. Beti gezurretan ibiltzen didala. Erabiltzen dute izpotoloa, demokrazia, humanismoa, zibilizazioa, baina azken finean gerra guztien atzean dagoena da lapurketa. Lurralde baten lapurketa, baliabide ekonomiko soziale lapurketa, edo nazio bat bere menpe jartzearen horren atzean dagoen lapurketa. Eta hori inoiz ez da esaten. Eta guri dagokigu horregatik gezurra kalera ateratzea eta aldugun moduan eta aldugun aldetik gure egiak plazeratzea. Ez dakigu gerra nola bukatuko den, zaila da, faktore asko daude tartzen, baina ja momentu honetan esan dezakegu badaudela ja irabazle batzuk. Eta lehenengo irabazle nagusiena da armagintzako enpresak. Sektore guztietan baloreak bera dihoazte, baina armagintzan kohete bat bezala gora. Eta armagintzan itzaitzen dugunean, ez dugu itzaitzen bagarrik ez dakiz enpresan. Gurean ere, baditugu, hor dugu errealeko zuzendaria, Aperribai, Zener eta horiek horti bizi dira. Bere burua pakezaletzat, humanistak, baina gerratik bizi dira. Eta momentu honetan, segurazki ja, etekinak ateratzen ari dira. Eta bigarrena da elektrikak. Faktore asko daudela, beraiek ere gora. Eta inork ez dio sartzen eskua. Eta hirugarrena da OTAN. Zer esan nahi dut honekin? Azkeneko urtetan OTANen papera Europan oso kuestionatua zegoen. Frantsesak, alemanak, behin artean ezin ados jartzen eta zegoen malda bera. Ba momentu honetan, zoritxarrez, eta Putinek gauza bat lortu nahi baldin badu, izan da momentu honetan Europa osoan OTANen aldeko jarrerak aurrera egitea. Eta historikoki neutralak izan diren herriak, Suiza, Suezia, Finlandia, momentu honetan ere, ja, otzantzale ari dira bihurtzen. Eta jakina nuke gurean ere, guk hemen referendunan esan genuen argi eta garbi ez ginelan OTANen alde.
Baina momentu ondan, referendum bat egin bagoa genu, estatizera aterako litzake. Orduan, Putinen ofensibari hori zor diogu. Karo, horrek bultzatzen gaitu, guri gero eta gehiago argitzea, horrek ez duela, ez gaituela lausotu bihar, eta otzanen, nola esango nuke, eraginaren kontra, aritu beharko berala. Baino, gaur egunean, otzan ez da elementu fundamentala. Fundamentalana da, Errusiaren erasoa Ukrainan. Eta eraso hori justifikatzeko, nek uste, mendabaleko otanen mehatxuak, edo Ukrainan omen dagoen eskubi muturreko erasotzaile horrek ez direla izan Putinen arrazoiak justifikatzeko inbasoa. Putinen arrazoia justifikatzeko, beak azaldu zituen, oandala hilabete eskaz, otsailaren 21an, argi eta garbi esan zuenean, Errusiak ez zuela onartzen Ukrania nazio bazela. Ukrania Errusiaren parte bazela, eta horregatik, lehenago edo beranduago, hori Errusiaren altzoan etorri behar zela. Claro, gero, horren atzean, jarri ditu gauza, desnazifikazioa, desmilitarizazioa, demokrazia, lehen aipatu dudan hitz horiek justifikatzeko. Baina benetako arrazoia hori da. Ukrania berenganatu nahi dute, eta ezin badute berenganatu modu totalean, arregia, anezinatuz gutxinez, Errusiaren aldeko gobernu titire bat jartzea, eta gero mugaldian, Donbass eta hortan, seguru aski ere, hor lurraldea bere aldea ekartzea. Hori dira benetako arrazoiak ofensiba hau egiteko. Egia da, eta hori ere jarri behar da mai gainean, eta ez dugu eskutatuko oraldetik, otanek baduela bere eraginek, eta aldi egin batian eman dio Putinei aitzakia, ez arrazoia, baina aitzakia justifikatzeko buri inbazioa. Soviet Batasuna desagertu zanean, eta Soviet Batasunen atzean zegoen Varsoviako ituna, desagertu zanean, ja otan desagertu behar zen. Eta gainera usten dut, Gorbatxov izan zela, planteatu zula garai hartan egitea Europako defentsako eremu baterakoa. Gaurko Europa eta Errusiare han sartuta. Estatu batuak ez zuen onartu, jakina, eta posibilitate hori desegintzen. Aldiz, Bill Clintonen erabakien aurretik, ez da desegin ez ezik, baizikan joan da zabaltzen. Eta gero eta zabalago, gero eta erasokorrago, eta azkenean ja, Errusiko mugetara iritsi da. Claro, horrek piztu du Errusien aldetik erantzuna, eta, bueno, mehatxu arrisku hori. Orduan, otanek badauka bere erantzunkizuna. Baina berri horiok, izatea erantzunkizu bat, eta aitzaki ematea ez du inundik inora justifikatzen inbazioa. Hori garbi ez baldin daukagu, konfunditzen ari gera planoa. Jakina, kasu honetan ere ikusi behar da bi ere mutzik, internazional arloan eta gero Errusia eta Ukrainiako harreman kontu honetan. Ukrainia da nazio nahiko handia, gure eskalan konparatuz handia da, baina oso nazio hauskorra. Mendetan eta ustetan asko sufritu duena, Errusiaren menpean egon dana, Soviet Batasunan ere askatasun falta izan zuen, eta horrek sortu du barne egoera komplikatu bat. Dago anistasun nazionala, karo, kolonizazio ondu zen, movimentu migratorioak, eta gero Ukrainaren parte bat ere egon duzen bere garaian Poloniari lotu bat,
Eta hor dut dauka, naste eta anistazun handia. Eta gero, independentzian lortu zuenetik ere, ezun lortu hor estabilitate bat izan du presidente prorrusoa, Mendebalen aldekoa, kriston barrua, eta beti ezen unkortasun horretan. Eta horren barruan, pues, bai, ukraniar nazionalismoak gora indu, eta horrek bere arazoa sortu ditu, batez ere Donbasen eta hortzan, porque Errusiari, bueno, Errusiari hizkuntzari batez ere eta hortzan, bueno, sestrak eta erasoak egondu dira, eta horre sortu du ere, pues, disgusto bat. Eta gero, egia da, eskuin muturrak ere baduela bere indarra. Baina hemen gauza argi eta argi esan behar dira. Ukrainiako eskuin muturra, espainikoa eta frantzikoa eta alemanikoa, baino askoz ez ahula da. Botoen aldetik konparaziorik ez. Bos eta horiek askoz ez gehiago dira, hango bueno, nazi edo fatxan aldeko. Gertatzen direla da, daudela oso ondo antolatua, aparatu estatuan sartua, polizian eta horienak, baino horrek ez du esan nahi Ukrainiako gobernua, gobernu nazi edo fatxa bada. Da gobernu beste tokietan bezalakoa, eta ez oso diferentea zenba gauzetan Putinekiko. Eta hori oso importantea da. Eta gainera, Donbasen ere, bai, ondo dira eskuin muturrekoak, baina bi aldetan. Ukrainian aldekoak eta Donbasen aldekoak ere eskuin muturrekoak ondo dira. Eske, eskuin muturra ere ezkerra bezala, gauzak uzietan ez dago ados, eta batzu daude Rusian alde eta bestia Ukrainian alde. Eta hori, bueno, eztabaidan ere atera liteke. Sobiet Batasunaren desagerpenarekin sortu zen berriro Ukrania berria, eta bueno, lehen esan detan dezela, pues, arazo asko izan ditu. Eta bueno, pues, horrek eskatzen du, seguru aski, bere egoera hori konprenditzea, baina hortik inon ezin da justifikatu inbazioa. Honen inguruan ikusten ari gera, lehen esan dut, eskubia zatikatu gara gola, eskuin muturrekoa, eta ezkerra ere bai. Zoritxarrez, batez ere, bueno, bi blokeen egoera hua, gerra hozaren inguruko bat desagertu zanean, badago ezkerra bat, Sobiet Batasunaren faltan, pentsatzen duela Putinek nolabait ordezkatzen duela garai hartzako Errusiaren antiimperialismoa. Eta hori delata justifikatzen diote Putini edo zen gauza. Eta ez hori bakarri. Bere antiimperialismo horretan, bere, nola esango nuke, bere abia puntua da. Estatu Batuaren kontra dauden guziak nire laguna dira. Nire etxaiaren. Etxaiak nire laguna dira. Eta ikuspuntu hori oso aldrebesa da, porque Sirian zer gertatzen zen. Bai, Estatu Batuak sartu zuten muturra, baina kontua zen Siriaren txikitzalia zala beren diktadorea Al-Assad. Eta hori ere gertatu da beste zenbatuetan, Nikaraguan ere bezala gertatzen dana. Osa, Estatu Batuen kontra egoteak ez dio inungo lizentziarik ematen berren herria sarraskiteko. Eta gero beste aldetik, eske daude guztitok berta. Gaur eguneko Errusia da, herri kapitalista, gainera oso demokrazian aldetik oso urria, satrapa eta oligarka guzien menpe daudena, eta horren buru dena da Putin. Eta hoan arte gainera Putinen negozioak izan dira toki guzietakin. Orduan, Putinek ez dauka antiimperialistatik ezer. Eta, usten dut, hori argitzea ere osa importantia da. Bukatzeko ja, pare bat gauza, lehenengoa da, gure ustez behintzat,
Ukrania independente bere buruaren jabe alde egiten dugula. Bere barnean alik eta demokratena eta lerratu gabekoa. Alegia, bloketatik kanpo egin beharko lukena. Eta hori izan diteke Ukrainien aukera zeren bestela, edo Errusia jango du, edo ez du jango, baino baliteke OTANen txontxongilo bihurtzea. Horregatik oso importantea da Ukrainiak borroka honetan irabazle ateratzera eta bere barneko indar alik eta demokratikoak indartzea. Zeren gauza bat harrigarria gertatu da hemen. Inork ez zuen uste, ez Putin, ez NATO, ez inork, Ukrainiar herriak nola erantzunko zuken. Hori da, benetako herri borroka bat, herri bat inbasoreri aurre egin diona, eta ez, batzuk esan dute bezala, fasistaren kontu bat. Ukrainiar gehienak, momentu honetan, bere independentzian alde aria borrokan, eta hori da, nahiko arrazoia guk bere alde egiteko. Eta gauza bat, inor aipatzen ez duena, ekologia. Mundu honetan, kezkatuta gaude, ekologianen hondamendiarekin, beroketa klimatikoa, bagerrak edozein jarduera baino gehiago kaltetzen du hori. Gaur egunean, Ukrainian gertatzen ari den hondamendia, kutsadura eta gainera nuklearen arriskua, izugarrizkoa da. Eta hori da kalte ekologiko handi bat. Eta egun batean hasten diranean, Ukraina berraikitzen, erabili beharko diren baliabideak ere, joango dira aldaketa klimatikoaren kontrakoa. Ordun gerra ikuspuntu hortatik hondamenia. Eta gurean ere, bai. Ja, gerra nabaitzen, gerra baten ondorioz, ja daukagula arazoak zenbat okietan. Hori nahiko izan beharko litzake, kontuan izateko, aurrean izango dugun aldaketa klimatiko horren aldean, ja gaur egunean hasi behar dugula, erabakiak hartzen, energia lorrean eta zenba gauntzetan. Eta honekin, bukatzen dut eta Mikelei ematen dio. Nahi dutzen zain, ikitzen ekin amakarri, joan, jendiak ikizan ekin nahi erantzun. Eta bio, jendiak erantzun denunea, bukatzen denunea, bio Mikelek. Zerrikan, bilek luze, ikitzen dikena, memoria, eta bio Mikelek. Bueno, berdin da, importantena da Mikelen txalda, eta... Usten dut biok egitea eta gero nahi duzuten asa. Ni azuizkio. Gerritu, errako nia gertu. Nik lagaita zantzut ez dira. Zer bar, esan nahi baldin bauzu, esan. Eta bestia musiko dute. Bale, bale, gota, gota. Gerra esaten dugu nia. Oantzio propaganda amerikanoena, zerik, otan, ja desakartu behar txeket. Akurua da, Budapesten hartu zuten nia, otan desakartu behar txeket. Orduan, ez batian, hobi horiek bukazia gerra Ukrainian, baina erabazte maluke gerra morilioz Ukrainiak otan zartuko leke 1000 kilometro Rusia. Orduan, Putinek ez di nahi otan barroa zartzea. Zatikan, hori ezaguke, haudiago. Eta hortarako zen nahi du, hobi da Ukrainia txikitzea? Ez, baina, orduan, Ukrainian, ez egizute, ojan, nuzu Mikele getoien, joanan hilian, joanan urtean, nazi anguak, jendi anguak hiltzen aizuke. Jendi anguak hiltzen aizuke. Hori jendiak ez dira, ez dira publikatu, ez zio propagando, zer ikuan ziok Amerikanoen propaganda, asko. Zer egin, haber, guazak Israelek iten duna Palestinakin. Eta Arabia Saudi eta bestiak ditutena, zeitoten, jenietzen egiten Israelitarra Palestinari. Eta oango propaganda hori ziok. Bueno, ez, posto nire Saudi, ez? Konparatzea Palestina eta
Israeleko honekin? Palestina, Saudi, sekulako jendeak zartzela. Horako probanik ez eko usta telebizta. Ah, vale. Usta telebizta nire zarek. Hori den, espainoaren hori okarro. Bota zure arrazoiak eta gero nik eskatuko nuke mito segitzea eta gero gainontzeko. Akordatu zagun, dena gerra asko daula. Ez gerra hau bakarrik, Zarek el propagandazio, zarek esateko, amerikanoak Europare tontua zerate, orduan, esan zuena este banen parlamentuan, es que a nosotros, en la guerra, no nos dieron armas. No nos dieron armas por la sentida razón, porque ni América, ni inglés, Winston Churchill, no querían que perdiese a Franco. ¿Y? Porque dijeron, eso es la lucha contra el comunismo. Dijo Churchill y Estados Unidos. Terminando el año 45. Eta horre seguiko seguida oka ucránica. Venga. El tipo. A ver. Bueno. Esaten dago oso garrila gainea. Oso garrila. Gerra jartakoa, gerra bukatu, gerra aktibida bukatu. Gero ez zeregin zuen Europa. Bueno. Gaini amerikanoa, zanari, eman zioten Europa guztiari zanari, da guri ez txekuten eman. Bueno, bale, eta gero nahi bat ez zuten. Mikelen itzein ondoren, nahi duenak itzein dezak. Izan dezagun paki pixka bat. Ez gainaz eskatzen dioni bigilari egin duen itzaurrea, ez bakarrik itzaurrea egin duelako, baizik eta egin duen bidetik egin duelako. Izan ere, esan behar dut nire nik prestatu dudan itxaldia deitu behar zaion. Hau, esango nuke filosofiko egia atera zait. Bueno, filosofikoa edo geopolitikoa esaten da orain, baino oso orokorra izango da. Eta orduan, berak, nik ustean dut, gertuko politika egintzara jetxi duela, eta adibiderik argiena emetxe izan dugu, hain gertukoa, ze, ia, eztabaida, zehatu duzu. Nere ere inguruan ere eztabaida noski egin ditekela, baina, bueno, beste erabateko izango ditzateke. Nere lehen dabiziko problema izan da, itzaldiari izenburu bat jartzea, eta kosta egintzait, zeren, eta, bueno, errezen hau zen, Ukrainako gerra, esatea, baina segituen nire buruari egin diodan galdera izan da, hain zuzen ere Ukrainako gerra bat ote zen. Eta erantzuna ezetz ateratzen zitzaidan. Hau da, gerra bat baino gehia horren aurrean negoela. Beste kontu bazen, gerra deitu behar nion, inbazioa deitu behar nion, operazio militarra deitu behar nion, bueno, hor erdiko bidetik jodet, eta hain zuzen ere, iruditu zait, uka ezin adala gerra bat dala, gerra konbentzional bat dala, eta hortik hasi behar genukela gogoeta. Eta gogoeta azteko, kuriosamente, zuek Putin ez dakizen bat aldiz aipatu duzuen, bai bilkilak, baizuk, dik aldala, itzaldi osoan Putin alik eta gutxien aipatu nahi dut. Eta arazo metodologiko batekatik aipatu nahi dut. Zeren eta, ezken finean, dudarik gabe, usten dut, Vladimirovich Putinek izugarrizko erantzunkizun pertsonala eta politikoa daukala gertatzen arian guzti honetan, zeren eta azken finean da sistema oso piramidal, vertikal eta autokratiko baten burua, eta horrek esan nahi du goren-gorenean dagoenak erantzunkizun guztia izaten dula, baina bestaldetik baita ere egia da, badagoela, gerra moderno guztietan dagoen bezalaxe, alako fokalizazio bat pertsona batengan, arazo guztia haren buruan, haren gupida, haren ateraldietan balego bezala, eta benetan nik ez dut uste hori denik gerra honen hauen. Zera, eta hor dun, nire gogo eta alde batetik gerra filosofiaren inguruan hasten zan, eta hortarako ekarra izuet oso irakurri ez, baina bai bintzate aipatua den Clausewitz jauna, esan behar da, Clausewitz jauna inguru haietan ibili zena, zeren eta Clausewitz jaunak bere gerra egin zan, gerra napoleonikoetan egin zuen, eta inguru haiek ondo aztarikatuta zeratu zan, bakizue, idatzi zuen manual bat, lehenengo, gerraz, gerrari buruz, edo zera, hau,
bueno, pentsatzen da, Mendebaldeko gerraintzaren eskuliburu fundamentala dela, gaur egun ere, oraindik, Akademia Militarretan, derrigor irakurri arazten dien, ez dakit irakurtzen duten, hango ofizial gaiek. Baina, bueno, Clausewitzen zera pentsamoldetik, gauza asko zertu ditezke, baina bat bada oso ospetsua dana, eta da, gerra da politika gintzaren jarraipena beste baliabide batzuekin. Esaldiak lotzen ditu gerra eta politika. Eta gerra politikaren jarraipena dara, esaten du. Askotan, eta esango nuke gaur egun kasia nagusiki o majoritarioki, esaldi horri buelta ematen zaio eta esaten da, politika da gerragintzaren jarraipena beste baliabide batzuekin. Nik uste dut gerragintza, 21. mendeko gerragintzan, esaldi hori ia nabarmen motz geratzen dela arrazoi batekatik. Zeren, gerra ez da bakarrik politika. Gerra gaur egun ja guztia da. Eta ordun hortarten sartzen da. Ekonomia sartzen da, ideologia sartzen dira, hainbat gauza. Eta beraz, gerraren definiziola potolo bat egin behar baritz, Clausewitz jaunaren ari, buelta asko eman beharko litzaizkioke, eta eraskin desente jarri beharko litzaizkioke. Da horretik, gerra honen inguruan, edabidetan apenas aipatu diren bi pertsona hauek ekarri dizkizute, eta da nire ustez, segurazki gerra honetan, erabaki garrienak, baina bai, erabaki garriak direla, alde batean eta bestean. Batetik, Victoria Nuland, estatu batuetako estatu idazkari ordea, eta bestaldetik, Vasilievich Gerasimov, Rusiako armadaren estatu burua, nola txesateko, estado maiorreko burua. Eta ez ditu kasualidades ipini, zeren eta bien alariak daude, nola gaur egungo, eta ki zientzia politikoa ditu hartzaio, no? Zeran, gertatzen ari denaren logikaren sustraian legoke. Alde batetik, bakizue, ontzun guzen duten, badala, Gerasimov doktrina deitzen den bat, gaur egun garbi dagoena, etzela Gerasimovena, baizik eta beste norbaitik asmatua zela, baina haren ahotan edo ipinia, gerra hibridoaren, zera, hau da, gerra egintzak barne hartzen duela dena, hasi informaziotik masa kontrola da zera guztia, hori nik usten dut oso evidente izaten ari dela Ukrainako gerra honetan, aplikazio bat dagoela bi aldetatik, esango nuke, bueno, bi aldetatik edo hainbat aldetatik, zeren eta bi aldetatxuna ere nik ero eta ez dakit ilunago daukat Ukrainako gerra honetan. Victoria Nuland, pertsona ez da bat ere ezagun, esango duke, baina oso importantea da, izan zen, ja, lehen ere Obama administrazioan, Europarekiko eta Europa ekialdearekiko harremanen ardura duna, gaur egun langintza horretan bertan dago, baina ia postu goragoko batean, da, Antony Blinkenen bigarrena da, nolabait esateko, eta nik uste dut, estatu batuetatik, eta bide batez, NATO-tik, Errusiari buruzko estrategia politiko eta politiko-militar guztien nolabai sorburuan dagoen pertsona beregan pertsonalizatzen dut, baina hori bera ere ez da egia. Bai? Victoria Nuland da nolabai estatu batuetako iritzi multzo baten ordezkaria. Iritzi multzo horren bozera mailea, egin handi batean Robert Kagan, bere senarra da, kazetaria, besterik ez dana, baina berekin batera, ba, Antony Blinken, eta bueno, gaur egun Biden presidentearen kanpo arazoetako ekipoa osatzen dutena. Bueno, bi hauek, esan ere, induzionekin, personalizazioekin oso kontu zibili behar da zeren, eta oso erreza da karikaturizaziora joatzea, eta karikaturizazio horretatik, ondorio ez dakit okerrak, edo eskaxak, edo zerak atiatzea. Bueno, nola nahi ere, gaiari ekin ez. Gerra Ukrainan gertatzen da. Kontuz, hori ez da zirkustantzia geografiko bat bakarrik. A ber, tenore ontako gerra konbentzional bat, ez da munduan inoiz gertatu. Antzekoak, bai, antzekoa egin batean izango zen Bosniako gerra, esan dezago. Duela 30 urte, Europan,
Europa nahiko aurreratuan, sortu zen gerra bat, zibila deituko genukena, bueno, ziltasuna zehatuz, baina, bueno, izan zen gerra bat, izan zen gerra konbentzional bat, baina hainbat elementu hibrido edo irregular edo zerakin. Edo nola ere, Ukraineko kasuak hori luzaz gainditzen du. Eta konparatu liteke baita ere Siriako gertakarekin, edo konparatu liteke Irakeko gerrarekin, konparatu liteke gauza askorekin, baina benetan konparazioak ez luke balioko. Ez luke balioko beste, behira, mapatxo honetan, bueno, maparro bada, baina dauzkagu bizpailu elementu nagusia. Da, Ukrainak azteko dauzka hiru hiri mila da pertsona baino gehiagoak. Kontuz, gerragintzarako hiri handiak dira entitate oso bereziak, apartak edo zerak. Besteak beste, ez ia sortu litekeen triskantzagatik, eske hiri horietan gerra egitea da izugarrizko triskantza definizio hutsez. Hau da, ez gaude, ja, gerra, zelai zabale despopulatu edo soiletan egiten dan zeratan, baizik eta ingurune urbanizatu, industrial, aurreratu, zeren eta Ukraina. Irietan. Bai, baina, eske Ukrainako kasuan begiratzen mali modu zuen, noski Ukraina bat, lurraldez oso zabala da, eta dokatzera, baina Ukraina herrialde industrial aurreratu bat da, da gurekin konparazio erraza egin dezakeena. Bueno, Kieven pareko zerbait aurkitzeko, Estatu Espainolean, Madrid egon behar dezu edo Bartzelonara. Eta, bueno, eta jakei edo Odesaren pareako, ada, ez dago hemen inor Bilbokorik ez, Bilbo ez da iristen. Ja, a be, zan ari detonekin, Bosniako gerra, dena aipatu dizu da dana, gau, Sarajevo, zeuzkan, gerra gertatu zanean, Bilboren biztanleak. Osti baino gehiago, baino Bilboren partzuan. Siriako gerra. Siriako gerra, Damasko bakarrik legoke horren, bueno, Alepoko zera izan diteke da, Alepokoa kristoren treskantza izan da, eta balantzea horrendik egiteke dago. Horrekin esan nahi dut, gerra honen tasun objetiboak oso bereziak direla. Eta karo, hor badagoia lehen reakzio bat sinista ezintasunarena. Hau da, nola gertatu liteke hori gurea bezalako gizarte batean aurreratua, hau da, nun ieslariak ere txakurrakin eta gatuarekin joaten baitira, eta zeran, karo, ez teguko ere hori segin goa, nuke? Oda, horretlako egoeran aurkituko aina, maskotak, eraman egin go genituzke, gaur egun gainez legezkasi eraman egin beharko genituzke. Horrekin esan ari get, noski ez da gertatzen, ez da gertatu Siriako gerran. Baten eraman gozitu maskotak, baina Europa gizarte batean, gizarte industrial, urbano eta zera batean, hori, ejemplo, gertatu beharreko zerbait da. Eta beraz, horrek beste zera bat ematen dio. Ez dut esaten ez hobea ez aukerragoa. Osea, gizaki guztie balio berdina dute, eta beraz, Ukrainan bizi bat galtzea, edo Sirioen bizi bat galtzea, edo Bosnian bizi bat galtzea, edo Afganistanen galtzeak, balio moral berbera dauka. Baina, gure ikuspegitik eta gure erreakzio mekanismoetatik, dudarik gabe, Ukrainakoa oso bestela ikusi behar genuke. Eta alde horretatik bai, gerra honek baditu ez daugarriak oitamasikoarekiko. Eta gaur egun Kieven gertatzen ari aitekenak nahi gogora arazten di Madrid. Madrid oitamasik, oitamazazpio, oitamazortzia. Gero, analogiak eta desberdintasunak banatuko ditugu. Baina, bueno. Bueno, dago, eskarrak hartzeatuko, dago, dakizuen ez, garra honek eukidu alako atari luze bat, nun bazetorrela, etzetorrela zera bat luze izan den. Errusiak maniobra batzuk egin ditu, horrein ikusita nabarmen zirenak operazioa estaltzeko eta zeratzeko, edo nola ere, esan behar da,
ez dakit dik atzera be gaia hasieratik jarraitu duela aitortzen dizuet eta irudipen desberdinak eduki dituela besteak beste ez, noski kalekumeok ez dauzkagulako baliabide eta jakinbide nahikoak eta zehatzik. Baina bueno, ba gogoratuko duzu ja urtarrilaz geroztik edo ba, mendebaldeko eta batez ere estatu batuetako inteligentzia zerbitzuen zeratik edo esaten ari zirela errusiar indarrak metatzen ari zirela iruzpalau puntuta, hau da, ba, iparraldetik, ekialdetik eta gero Krimeako zeratik. Bueno, nik benetan honetaz zera, ez dakit, gogo eta bastet dezente egin dut neure baitako. Eta esango dizuet, ez daukadala oraindik oso garbi, baina simbologiari ere begiratu nahi niokela. Zeren eta kasualidadeak nahi izan zuen, baina Joe Bidenek egin zuen itzaldirik ez dakit, bortitzena, no? Esateko, zeran, hori otsailaren 18a zen, eta erabili zuen esterifikazio bat, niri oso esanguratsua egin zitzaidana, zeren eta arreta eman zidana etzen, izan horren beste daño behar esan zuena, baizik eta atzen zeukan kuadrak. Atzen zeukan kuadrak, zera, Teddy Roosevelt da, zaldiz, eta teorian horrek zehatzen du Teddy Roosevelt, Kubako, zera, Kubako independentziaren kanpaina. Roosevelt zuzenean parte hartu zuen espainolen kontra zeran, Kubako gerran, gero presidente izan zen, zera, McKinley hil eta gero, eta kuadro hori atzean zuela agertzeak, niri oso zera berezia zeratu zidan, zeren eta bakizute Roosevelten ez dakit, ekarpen politiko nagusia izan zen, eta David Gestik, osea, makila ondia, esa era Afrikar batetik hartuta omen dagona, esaten duena, bidaia luzea egin behar balima duzu, hitz egin zazu batxu, eta eraman zazu makila ondi bat eskuan. Eta hori estatu batuetako politika egintzen zeratu da, debigestiken politika, hau da, egurraren mehatxuak mirariak lortzen ditu, nola baita esateko edo zeran. Egia dena da, otsailaren 24ean hasi zen erasoaren aurreko mobiola hori guztia, berrikusi behar dela, o beharko dela, zeren eta noski guk kalekumeok eukidego alako flash batzuk. Nik egia esan, uste nuen, gerra etzela etorriko, uste izan nuen, gerra hasi baino, gerra militarra hasi baino, 48 ordu lehenagora arte. Baina, hilaren 18an alde batetik Joe Biden honela ikusi nuenean. Egun berean, Vladimir Putin atera zanean esanez zigorrak edonola ere eta edozelan ere ezarriko dira. Eta bi egun geroago, ez, 22an, Alemaniak Nord Stream gazbideari zertifikazioa etentzionean, orduan bai konbentzitu nintzen, da, gerra zetorrela eta hori egina zegoela. Alde bakoitzak noiz erabaki zuen hori egitea, geroak esan beharko du, inoiz esateko gauza barima da. Baina gerraren prestakuntza prozesu bat egon da, nun prestamenak alde batetik, Errusiaren kasuan, ziren batez ere militarrak, eta esango nuke ordea etzuela ja apenas egin prestamen mental sozialik, eta aldiz mendebaldean egon ginela halako prestakuntza intelektual sozial baten pean intentsiboki. Garbi daukadana orain da, bueno, ba, aldeek gutxi gora bera duela ja, dezente demoratik garbi zeukatela konfrontazio bat zetorrela eta kontua zela nolakoa zen konfrontazio hori. Bueno, nolakotasun horretan, eta hortik ateratzen zitzaidan izenburuaren 5-6 hori, nolakotasun hori azten gara ikusten, baina, 22an, 21an, Putinek,
sinatzen duenean, Donetsk eta Luganskeko errepublika hoien errekonozimentua, eta hortik aurrera ja dena zeratuta dagoen. Bueno, xan behar da, tipo ontako operazio bat, nolabait, klasiko bat dala sovietar zeratan. Hau da, operazio militar bat hasten duzunean, halako prolegomeno politiko bat egon ohi da, operazio militar hori politikoki justifikatzeko, nolabait esateko. Hau da, halako helduleku argumental politiko batzuk. Hala gertatu zen, esate baterako, Hungarian eta Polonian 56an, gertatu zen baita ere Txekoslovakian 68an, eta abaz. Bueno, baina zein dezagun horrela. Bueno, banago, gerra guztien mitoa sortzen dituzte, eta mitoetako bat, esango nuke, hausia dela. Hau da, badago mito bat, eta estatu batuek, gune honetan, zeratu nahi dute, mito hori sagaratu nahi dute, zeratuz, beraiek berrikusi ikusi zutela, aurre ikusi zutela, gerra, ez bakarri gerra zetorrela, bezik eta gerra nondi nora izango zen, nola etorriko zen, eta mapa famoso hau zeratu zen, mapa famoso hau bi aldetatik argitaratu zen, baina mapa honen iturria noski estatu batuetako Seguridade Nazionaleko kontseilua zen, hau da, Jack Sullivan jauna, azken fina, nik usten detorretan ino bezteko eratu dari. Itxuraz, mapa honek, gero gertatu dana adieraziko luke, baina praktikan, begiratzen balima dugu, operazio militarra, nondi noa joan diren, ez du inundik ere asmatzen, xan nahi dugu. Hala, operazio militar errealak, Errusiaren erasoaren operazio militar errealak, bi puntutatik izan dira, bata iparraldean eta bestea igualdean. Eta ekialdeko fronte hau, deituko genukeena, ez dut esango utxa adanik, baina utxaren erdia da. Oso tenore desberdinetako mobilizazioak indarrak eta zer daude, eta beraz, alde horretatik, hemen, ikusten da ekialdeko pesta hau, hau ez da, inundik ere gertatu, aldiz, ofentsibaren parte nagusiaren hegoaldeko frontea, aurreikuspenean, utxaren urrengoa zen, eta gainaz, operazio nagusi bezala hemen ikusten da, operazio anfibio bat edo izango ditzatekena Odesaren kontra, agian gertatuko dena, baino, oraingoz behintzat gertatu ez dena. Ez dakit, asmorik ez dagoelako, garaia ez delako, edo gauzak okertzen joan direlako. Eta aldi berean, iparraldetik ere, osea, iparraldeko frontean nolabait esateko, izaten ari da, bigarrena, nik ez daukat, nik ez azteko, zain militarra, noin solda euskarik egin, zorionez, eta ikasi dudan guztia, ukari garakurriz besterik ez dakit. Baina, txango nuke, iparraldean badagoela alako, nire irudipenerako alako diversio operazio bat. Hau da, erasotzen zaiola, Kievi, batipat, baina benetan intentzio ondiri gabe hiri hori hartzea joatiko. Osea, gehiago dala, setiatuta eukitzea, eta hori negoziak eta mailan karta bezala erabaila alizatea, baina ez dagoela, ez dala behintzat, tamaina horretako eginkizun batek eskatzen duen ahalegin eta baliabide militarrak ez direla ipini. Zeren eta berriro diot, osea, 3 milioi pertsonako herrialde bat, o hiri bat hartzea, ez da, bueno, praktikan esango nuke, inoiz ez dala baliabide militar utxe zirin. Osea, horren pareko gauza bakarri izango litzateke estatu batuek, San Joseinen azkenetan, bardat hartu zutenean, baino orduan izan zen, desegindako armada irakiar bati hartu zioten. Beraz, Bagdad ez dut esango tiro bat egin gabe hartu zenik, baina jakasi. Noski hori ez da inundik ere, Kieveko kasua izango, ez da hipotesirik zera enean ere etzen izango. Eta gertatzen ari diren bezala, ez dira, ez da behintzat horrela izango. Aldiz, hegoaldean neuretzat ere nahiko sorpresa da hori, baina ez sorpresana, ez dakit, movimentu militarri dago, zen eta politikoki, en cambio, koherentzia osoa dauka. Osea, Rusia ari da, Ukrainari itxasorako sarbidea kentzen, okendu nahia.
Hori da, helburu militarra. Eta, de facto, hemen une honetan, hau izango, hau balimaritz, zera, ba, benetan, Ukrainari geratzen zaion itxasorako sarbidea, ba, Odesakoa izango litzateke. Eta hori kendu ezkero, noski, bueno, ba militarki izugarrizko zera bat eginda egongo litzateke. Posible da, hortara doatzela ematen du. Baina, hau dena, nahiko kabalistikoa da, eta kau geho, da, goza bat da, hemen gu zea, aretoko estrategiatan aritzea, eta beste baina beste kontua da, gauzak egitea. Demora pixka bat galdu dut, zer gertatzen ari ikusteko. Eta, badago, zera, gerra honetan ere, zubiak importanteak dira, nonbait, eta egia dena da, zera, hegoaldeko Bug ibaia, bai oso zabala da, eta ibai hori gurtzatzeko Mikolaipen zubi bat bakarra dago. Kriston zubia da, bietako inork ez du zubia botan, nidak edan ez behintzat. Horrek esan nahi du, biek zubi horren kontrola mantentzea edo lortzea espero dutela, baina zubi hori estrategikoa ez, estrategikoa baino askozaz gehiago da, eta ematen du zubi hori hartu ezinean edo, ba, ez dakit nahi juten egin zeko. Errusia dindarrak joan direla gotzatzikeraino, osea, urruti, ibaia angurutzatu, eta zeren, baina gara hori bera ere, suposizio bat, edo kabala bat, ez derik ez da, zeren eta, gotzatzikitik, hogei bat kilometrora, hemen iparraldean, hemen txerago, zerako, ai, Jesus, Marieta, jose, bai, dago Ukrainako bigarren zentral nuklear. Mundukoa ez, Europakoa. Europa mundia. Europakoa hundiena, Zaporiziakoa, hori hemen txedago, ibaiaren Asiako aldetik, no ez esateko, eki aldetik, eta bigarrena berriz dago hemen, zeragoan ikusi dezagun, bigarrena dago, hemen Mikolaibetik gora esiago, hemen txin. Aixuz, bozez esketik gora esiago. Bueno, hor da, hau izango litzateke, gutxi gora bera, historia militarraren zera, Zaporiziakoa hau da, Zaporiziakoa efectivamente ikaragarria da, zera, kalkulatu behar genuke, sei lemoiz liratekela. Osea, sei reaktore, sei unidade ditu, milana megabatiokoa, bakoitza, gutxi gura bera, zentral nuklear haundienen zerakoa. Eta seiak metatuta dauzkanez, zera. Oraingo zematen du radiazio galerarik ez dala izan, baino, zera, eraikin laguntzaketako bat, hau behar bat izango zen, zera, eraikin administratibo bat, tirokatu, kanioneatu, edo zeatu, suartu, eta zeratu da, eta, bueno, hortik, mundu guztia konturatu da, herrialde horretan, besteak beste, tresneria nuklearra dagoela, eta beraz, izugarrizko anabasak gertatu litezkeela, inkluso egilean borondatearen kontra. Zeren, eta pentsatu nahi dut, inork ez duela ezer zeratu nahi. Bueno, hori gerra, esango benuke, militarrari dagokionez. Baina gerra militarra da gerra modernoen parte bat besterik ez, eta gero eta esango nuke parte ez txikiagoa, baina bai behintzat sekundarioagoa. Izan ere, gerra honetan ikusten ari gara ekonomiak ze balio duen edo zertarako eta batez ere botere harremanak finkatzeko. Lehen esan dizuet, nik gerraren egitasuna
sinetsi duela, hain zuzen ere, Alemaniak ez behin betikoz, baina bai, behintzat ofizialki, ukatu zionen zertifikazioa zera hori, Nord Stream 2 gazbideari. Nord Stream 2 gazbidea da, bueno, Nord Stream bataren ondorengoa, edo ondokoa, Nord Stream bat aspalditik martxan dago, eta maten dio gaza Errusiatik Alemaniari. Hori gutxiegi izanik, eta ez bakari gutxiegi izanik, baizik eta beste gazbide batzuk problematiko otzat jotzen zirelako, Nord Stream 2 bat egin zen, egin da Errusiako eta Alemaniako enpresen artean. Konsortzio horren burua, Gerhard Schröder, kantziler ohia da. Hau da, Alemanian ez da hori, etzen hori operazio marginal bat edo outsider batzuk egina edo frankotira hori batzuk egina, baizik eta nabarmen establishmentaren erabaki bat. Eta gazbide hori zertu da, bakizue, Baltikoaren itxas barrenean dihoa, estatu batuek intentatu dute hori estadila egin amaika eratara, zera bat hementxe izan zen bere momentuan, zeren eta etzioten utzi pasatzen, Nord Stream bat, ja pasatzen zen bide berberetik, ur Danimarkarrak dira horiek, hor irla bat dago, eta ur irla horrek ematen duen itxas jabetasuna edo zeraren arabera, ba, hor aldendu egin behar izan zuten, eta zera, bueno, oandala urte bete edo amaitu zen, gazbide hori, baina hor egonda zeratuta, Alemanian gobernu aldaketa gertatu den arte, eta gobernu berriak nik usten dut egina izan dula Angela Merkelek segitu zuen zera, eta zen esentzunaren egin, musea, eta aurrera segitu zezala, baina azkenean, eginda dagoela, eta bukatuta dagoela, eta zeratuta dagoela, baina zertifikazioa aukatu zitzaion, eta orain noski ja sartu da zigor eta errepresalien dinamika horretan, eta hortik, bueno, atzo bertan Victoria Nulandek esaten zuen, horrek ez duela sekula funtzionatu. Bueno, batetaki, osea, baina, bueno, behintzat gaurkoz, eta luzaro, segurazki, ez du funtzionatuko. Kontuz, honen emana kristorena zen, osea, kalkulatzen zen urtean 45.000 milioi metro kubiko gaz emango zizkiola Alemaniari. Eta problema da, a ber, horrekin ja, esatzen gara, asuntoaren barren ekonomikoetan. Eta barren ekonomikoa, baina handi batean da, a ber, Errusia gaur egun, eta zalantzarik gabe, da ekonomikoki, da munduko lehengaien hornitzaile nagusia eta Europako kasuan luzaz handiena. Eta lehengai horiek artean sartzen dira gasa, sartzen da petrolioa. Naiz eta horretan koizle handiagoak badauden Saudi Arabia esate baterako, baina gero daude hainbat metal, dela aluminioa, nikela, dela paladioa, gauza asko erentzea. Benetan Rusia ekonomiari dagokionez bizi da lehen gaien esportaziotik. Lehen gaien lehenengo bezeroa, dudarik gabe, Europa mendebaldea da. Eta Europa mendebaldean, eskala handi edo txikiago batean, dutu nikusiko dugu, gazari dagokionez, esate baterako, gazari gari edako. Dudarik gabe, noski, hartzailerik handiena Alemania da, eta ondoren Italia, eta abar luze bat. Alemaniaren kasuan idea egin dezagun, Alemaniak hartzen du bere gaz guztiaren bi eren Errusiatik. Eta karo, Errusiatik Alemaniari eltze zaio orain artekoan, eta eldu beharko zaio, etorkizunean ere Norestrina butxatuta dagoen neurrian, ba beste hainbat zeratatik. Bueno, hartuko zaretenez, beste gazbide horiek guztiak, bat izan ezin, jamala izan ezin, Ukrainatik pasatzen dira. Eta, esan behar da, Ukrainak gaz horretan, gaz hori pasatzen usteagatik, kobrantza batzuk egiten ditu, eta gaz bat kontsumitzen du.
Gero badaude beste zera batzuk, itxaso beltzetik barrena egiten direnak, eta zera, baina denak nolabait testu inguru berberean sartuta leudakenak. Eta horregatik ari da gertatzen, hain ez dakit inkoherentea, baina uler gaitza, une honetan errepresalien inguruan dagoen anabasa hori. Zeren, eta karo, kanpoti begiratuta, eta titularretan zertzen mani mazera esatizuta, ez estatu batuek ez dute gaz eta petrolio errusiarrik erosiko. Baina estatu batuek ez dira erosle handiak horretatik. Baina ez hori bakarrik. Ez que iragarpen horrek prezioak disparatu egin ditu gorantza. Eta horrek esan nahi du, prezioa disparatzean, benetan, Errusia gehiago, diru gehiago hartzen ari dela. Hau da, zuk, zigorrenkatik, esportazioak erdira, murriztutak, balima dituzu, baina prezioa bikoiztu egiten balima zaizu, ez bakarrik lehengo diru berbera ingresatzen duzu, baizik eta gastu gutxixea horrekin ingresatzen duzu, zeren eta atera bakarrik atera behar duzu erdia. Beraz, zigorren historia horretan gauzak neurtu egin bat dira, itxuretik arago. Eta benetan, nik ez dakizen bateraino estatu batuetan, hau kalkulatu dan, edo pentsatu dan zigorrak zirela nolabaiteko bomba atomiko bat edo neutroi bomba geopolitiko bat. Ez dakitzen bateraino. Estatu batuetan ekonomista oso nabaude, eta nik ekonomista horietako asko bintzat oso eszeptikoak ikusi ditut beti zigorren mekanismoarekin. Jartzen izuen zera hau, eta hau, adierazkorra da, dudarik gabe iraganean Errusiak izan zituen zigorrak Krimea bere ganatzeagatik, ez dira konparagarriak orain gertatzen direnekin, baino, behira hemen neurkailua ere alakoa da, ez? Baino da, Errusiako Banku Nagusiaren kanpo harremanetako erreserbak. Azken finean, gara baten urrea izate zen, orain ere urrea izaten da, baina gero beste hainbat gauza asko daude erreserbak zeratzeko. Errusiako Banku Zentrala aritu da erreserbak metatzen, eta gaur irakurtzen nuen, naiz eta mendebaldek erreserboien erdia blokeatu dizkion, beste erdiekin bere zor guztia ordaintzeko problemarik ez daukakena. Ez dakitegia den edo ez da. Baina, nik batez ere mentzatu nahi zuetena dinamika da. Hau da, erreserba horiek, etengabe aizten joan direnak, ez da kasualitatea ze urtetatik hasten den azkunde hori, 2000-garren urtetik. 2000-garren urtea da Vladimir Vladimirovitzek agintean eman zuen lehendabiziko urtea. Eta, gero, noraino igotzen den zera, 2008an. 2008an izaten dira errepresalia batzuk Ego Osetiakoa, ez dakik gogoan dezuen zera hura, osea, Georgiaren kontrako gerra hura, zera batzuk zigorrak izan ziren, errepresalia zeratu zituen, baino erorketa handi baten ondoren berriro gorantzko bidea hartu zuten. 2014an Krimea hartzeagatik izandako zerak, zigorrak berriro erreserbak utxitzen dizkiote, edo erabiltzen ditu horiek zeratzeko, baina berriro azkeniko urte hauetan goraino joanta dago zegoen erreserben zera hori. Beraz, hor badago zera bat. Egia da, une honetan ekonomikoki jarri dan mekanismoa ez bakarrik ezoikoa, baizik eta sekula ikusi gabekoa dala. Horain, horrek zerrekarri dezaken niez nahiz gauza aurre ikusteko ere. Zeren eta, azken finean, munduko ekonomia hain dago elkar josita, ze baten egiten dan zerak izan ditzake alako zera batzu. Dudarik gabe, betikoa gertatuko da. Eta da, sufrikarik handiena behan izango dugu. Eta hori, bueno, ikusi usterik ez dago, zertzen ari dan, errapikako izan daiteke, Errusiar gasarekiko dependentzia ordenatuta zera.
noski herrialde txiki, gertuko herrialde txiki horiek daukate dependentziarik handienak, kasu batzuetan eguneko unikoa da, ez? Baino noski benetan kezkagarria edo zeana da herrialde handiek, osea Alemaniako kasua, Polonia bera ere, Erromania bera ere, da Italia berak ere zer nolako dependentzia daukaten Errusiar gasarekiko. Espainiak ez dauka inundik ere, eurik amarra besterik ez dauka, Errusiar gasarekiko, baina kao, prezioa aldatzen da nahinean, berdin-berdin zaio, gas hori nundi datorkizun, zeren eta horren du hartu duzu, zera horretan. Beraz, histori nahiko beltza datorkiko, bueno, hemen hori utzi dezagun, horik, aditzera emango dizue pixka bat prezioekin zer gertatzen ari da eta gauza bitxia edo ez horren bitxia noraino dagon dinamika desberdin bat Europar Batasuna eta kasu honetan Erresuma Batua baina hori da zera, diagrama egiten duena BBC dalako eta ez beste zergatik eta Estatu Batuen artean osea, Estatu Batuetan gazaren prezioa eren bat igo da, baina Europan bikoiztu baino gehiago egin zaigu gazaren prezioa, eta goraka jarraitzen du. Petrolioarekin antzera, osea, claro, dependentzia, Errusia ez da petrolio ekoizle handiena, eta gutxi, ez da gutxi horik ere. Saudi Arabia horretan zera bada, baina petrolioarekin gertatzen ari dena da, petrolioa eman beharrekoak eman da dagoela. Hau da, gaur egun ja ez da borondatezkoa ekoizpena ugaritzea edo biderkatzea. Eta horregatik ekoizle handiak eta horiek dira Saudi Arabia, dira Emirriak eta dira inbatea baita ere Iran eta ari dira ja euren erreserbak alik eta gutxien ukitzen eta ordun gero eta ezkorragoak dira produzioak igotzeko. Askoz nahiago dute, prezio igotzea, noski, eta orduan, diru berbera edo inkluso gehiago, gutxiago salduz eta gutxiago gastatuz ematea. Eta hori dinamika oso zera. Edo nola ere, hemen ere berriro daukagu bere hizkuntza Europa eta Estatu Batuen, eta, bueno, Europa eta Estatu Batuak eta beste guztien artean nola etxizatiko. Kontuz, munduko ekoizle handiena, honetan Estatu Batuak dira. Ez aztu hori. Estatu Batuak dira, batipat, petrolio ez, nola ditzen diote, ez oikoa, ez konvenzional, hori egin hitza, bai, osea, frakinaren bitartez eta lortzen da, eta area bituminosoetatik lortzen dana, eta bar, eta bar. Beraz, alde horretatik, ez dut batu entzat, prezien gorakada hau oso ona da, besteak beste, bere petrolio gintza finantzatzeko dirubide hobeak ditulako, baina Europaren entzat oso problematikoa da, eta baita ere Txinaren entzat dudarik gabe. Eta honekin, ian sartzen gara beste gerra klase batera. Eta nik honi deitzen diot gerra diplomatiko-politikoa, baina deitu lezaioke edo zein eratara. Eta da, azken finean, abe ze jarrera dauden gerrarekiko. Osea, Errusiak Ukrainaren kontra hasi duen gerra horrekiko. Eta ikusten duzu, mundu parte handi bat gerra horren kontra ozenki agertu dela, eta hori nolabait nahiko orokorra dela Amerikar bi kontinenteetan, salbuespen, eta salbuespenak dira ikusten duzuen ez, Bolivia, Nicaragua, Kuba, eta beste tenore batean Venezuela, Afrikan 50-50 dagoela kontua gerraren kontrakotasuna eta abstentzioaren artean, Europa mende balde guztia dagoela irmoki gerraren kontra, eta aldiz, Rusiari zuzenean oniritzia ematen dioten abakare direla, Siria eta Eritrea, eta Hiperkorea. Eta gero, baino, karo, horrezkampo ze geratzen da, geratzen da munduaren ardia. Edo gehiago. Osea,
abstentzioa, eta nazio batuetako asanbladaren zera, etzen segurtasun kontseiluarena izan, segurtasun kontseiluan badakizue, gerraren kontrako erresoluzio bat martxan jarri zela eta Rusiak betoa zatu zula, eskubidea dukan bezala, beste lauekin batera, baina orduan eraman zen asanblada orokorrera eta asanblada orokorrean hau atera zen. Eta honetan azpimarratu berdana da, hain zuzen ere, Asian ikusten dugun hori. Porque, kao, Txinarena gauza bada, baina India ere abstenitu egin zen. Eta Bangladesh ere abstenitu egin zen, eta Pakistan ere abstenitu egin zen. Eta hoien artean, gizateriaren erdia baino gehiago batzen dute biztanletan pertsonata. Beraz, horren balio politikoa, bere neurrian hartu beharreko zerbait da. Gero horrez gain, deigarriak ez, Birnanen jarrera ere ez da horren deigarria, Iranena ere ez. Iranena deigarri egin diteke ez izatea, txengerizak egu Kazastan, Venezuela eta abarrik duten hori bera. Deigarri xamarra da baita ere, zeraren, Marokoren jarrera. Osea, Maroko ketzuen batekin estatu batuekin. Hori... Ikasi bat, nik erudit. Ez da hona, osea, efe... Osea, trike mailu bat, osea, efe bost. Ez da ketzen. Maroko zen zara, abestero. Urdin ez agertzen zaizkizuen hauek dira ekintza kritikatzen dutenak, baina nolabait dekantzatzen ez direnak. Baina astentziotik berezituta baita ere, zeren eta astentziokoak ez dute kritikatu ere egiten. Osea, dago, mapa alde horretatik nahiko doitua da, eta orduan zeran daude. Eta, txea, benetan, zera da zeren eta munduko 10 herrialde populatuenetatik kritik, zera, kontra agertzen direnak, izango lirateke, Indonesia, Estatu Batuak bera, Nigeria eta Brasil. Eta beste 5 egongo lirateke abstentzioa. Beraz, kontuen izateko zera bat da, zeren eta kao, hemen mundua esaten ari gara eta zeren eta gure edabideetan etengabe agertzen da hori, baina ez tegu gauza ikusten munduaren parte ahondi bat ahondiena denaren ikuspuntutik. Oartuko zineten zein isilean dagoen India bat. Arrazoiek denok ulertzen ditugu segituan, bere aliantza sistema batek, baina indiak du txintik ere atera. Hau, utzi ezagun, hau da, konparazio bat egin aldera, edo zen abenduan, zera, Rusiak bultzatu zuen, nazio bat eta zenatoki horretan bertan esan badan, bosketa bat, nazismoaren kontra, eta zeraren kontra, eta zera. Eta hor agertu ziren, hori, 90 alde, eta bi bakarri kontra Estatu Batuak eta Ukraina. Horrek ez du esan nahi, Ukrainak eta nazismoak daukaten zera hori kreden dinetik, Moskutik iristen den propaganda baino aruntzago pixka bat begiratu nahi bali matzue, esango dizuet begira zazutela zera ukrainierazko Wikipedian, bakitu hemen ukrainiera ez dala normalian hitz egiten, baino itzultzaile automatikoa badaude eta itzulpen desenteak ematen ditu itzultzaile automatikoak, eta instruktiboa da irakurtzea, nola zatuta. Gainaz, artikuloi gehien bat esango nuke, Ukrainiar nazionalismoaren ikuspegitik eginda daude,
Eta hori, bueno, bigarren mundu gerra eta nazismoaren pasarte hori eta holokaustoa eta gainerakoaren inguruan zer nolako diskursoa dagoen eta zeran ikuspegi xehetuago bat eukitzeko hori zeratu behar da propaganda medioetan baino. Aldiz, berdin, izan ere, baita ere, Ukrainiatik Errusiaren kontra egiten da, zera, boltsebismoa, eta, zera, bueno, horretaz, ez dakit, asko esplikatu behar da, dagoenik, Putin ez da boltsebike bat. Bueno, gainat, bere diskurso famoso horretan, precisamente, esan zuen, Ukraina zela boltsebiken asmakizun bat. Bueno, a ver. Bueno, eta hemen digatoz, nazioarteko problema serioetako batera, eta da, natoren problemara. Aipatu dugu lehen, nola, noski, natoren presentziak gaiztotu egin duen zera hau. Ikusi egin beharko litzateke, noraino den benetan elementu erabakigarria. Eta hori, Josek, lehen zehatzen zuen, jorratzen zuen, esanez, elementu garrantzitsua zela, baina ez zela justifikagarria behintzat, edo justifikatzailea. Ba, edo nola ere, kontrako iritzia nahi batzen dute, zeatuko nizueke, eldiario.esen atzo Olga Rodríguezek atera zuen artikulu luze bat, zeratuz, bera gainaz pertsona aditua da, nazioarteko korrespontzara izan da urte askotan, Moskun eta leku askotan, zango duke, eta oso analizi doitua egiten zuen, batez ere iturri Amerikarretatik landuz. Eta doitua egiten zuen, eta esate zuen, esaldi boroi mordoska bat zuen, gainaz beste bat zuen ahoteik hartutakoa, estatu batuetako adituen ahoteik hartutakoak, haietako bat zen, entzuzen ere, NATO bizida bera izateak sortzen dituen problemak soluzionatzetik. Ez dakit soluzionatzen dituen, edo ez. Kasu honetan behintzat, berak erantzukizun asko ematen zion NATO Errusiaren mugaraino eramateko operazio horri zeratzeko. Operazio hori egon dala, nik usten dut, garbi dagola mapa hau begiratzen bali badugu. Hau da, NATOk 2000 urtera arte, nola bete esateko, ez dauka zabalkunde berezirik. Osea, bere sorreratik 2000 urtera, eta hor, 50 urteko baten dira, daude gehikuntza bakarrak dira, bueno, Alemaniakoa, perkik esan da, osea, Alemania gero esago sartzen da, baina Republika Federala, 1944ean, azten delako da, benetan sartzen da, herrialde, demonia, bakarra, Espainia da, daudea bian, eta gero dago gehikuntza, administratibo bat, Alemania berbateratzen denean, eki Alemania ere naton sartzen da, atea jogabe, zeren eta Alemanian sartu baita. Eta Alemania naton zegoen. Baina horretik aurrera, eta mila behatzen, eta emeretzi da arte, ez dago natoren inolako azkundarik. Gero ordea, bizpairu takada daude importanteak. Xos. Lehenengo takada batean sartzen dira Polonia, Txekia eta Ungarian, eta bigarren takada batean sartzen dira Baltikoko herrialdeak, Eslovenia, Errumania eta Bulgaria. Eta orduan, esan genezake, alde batetik dagoela, azkunde bat, baina gero dago nik ez zate, honen inguruan analizi oso zehatzik ikusi, baina interesgarria izango litzateke, zenbateraino, bi elementu geopolitiko haundi talkan daudenean, zuzenean, dagoenean muga gogor bat, ea ezinbesteko haute den hor arresi bat egotean, esateko, dela Txinako arresia, dela Berlingo arresia, dela zeran, edo horren alternatiba den, eta hori horrela izan da beti,
estatu tanpoiak esaten direna. Hau da, kojinete lana egiten duten estatu txikiak, bi ente handiren artean daudenak. Hmm? Eta esan behar da, noski, bueno, hemen aipatu da lehen, hori, Varsoviako ituna desegin zanean, NATO zergatik etzan desegin, eta zera, da, horrek niretzat badauk esplikazioa, baina berra da beste ikaskai batekoa da. Edo nola ere, Txinak, Txina eta zoan itzengo dugu. Hala, une honetan, zate baterako, Ukraina, NATO sartuko balitz, zera, bi plaka tektoniko geopolitiko horiek. Kontaktu zuzenean egongo lirateke, eta kontaktu zuzen hori egonkortu ahalko litzateke soilik muga gogor baten bitartez. Hala, kontuz, ez da egia Putinek esaten duena Ukraina atzean sartu ezkero misilak Moskutik bost minutura edo geratzen direla. Bueno, hori egia izango litzateke, baina ezke misilak ea bost minutura daude Moskutik. Eta daude, hain zuzen ere Baltiko. Ostras. Da, honek esan nahi dit, amaitzeko ordua bazala. Hala, ez litzateke berria egoera hori. Orain, areagotu egingo litzateke dudarik gabe, eta Ukrainak zeratu dut. Claro, kontua da, orduan, hori izan da benetan Errusiar nolabait inteligentzia edo establishmenta edo Kremlina deitzen dugun hori zeratu duena, akullatu duena, maiganean ukadilka da, maiganean ez, Ukrainarren buruan ukadilka da emateko. Olga Rodríguez irakurketa hori izan, aurretik esaten dizuet. Nik ez tokat hori horren garbi. Dudari gabe, hor zer ikusi gehiago badaude baita ere, esate baterako hor dagoen ideologia eta doktrina imperial, nazional, handia. Hor baitago, beste goza bat, eta ere gure ikuspegitiko la interesa duke ezakena, eta da, elite horrek, Errusiako elite horrek, Putinek, Gerasimovek ez dakite horretan parte hartzote duen. Zenbateraino ulertzen duten naziotasuna, ez guk ulertzen dugun bezala, osea, hizkuntza, kultura eta sozietate zera bat, bezala baizik eta estatu nazio bezala. Lehengo batean, Putinik itzaldi oso, gerta gehiago egiten ari, itzaldi horietako batean, oso modu zeran zehatzen zuen, gutxi gora bera aditzen ematen zuen, aitortzen zuen Errusiaren barruan, nazioanistasun zabala, eunda piko, zera, ez dakizen bat, irureun izkuntza, eta bar daudela, baina aldi berean, zeratzen zuen, nazio bat bakarra direla. Eta horrek badauka irakurketa Ukrainari buruz esaten ari dan zera horrekiko. Hau da, desberdina dira, baina horiek ere Errusia dira, eta espalima dute nahi, gogoz kontra ere Errusiarrak izan beharko dute. Kontu, zemen ere badago jendea esaten dizuna, bere naziokoa zehala, nahiz eta zuk ez nahi, ez da hori berria. Baina, da, badago naziotasunaren irakurketa oso, Leninek gran rusoa esaten zuna. Errusia handiarena, nun barne hartuta geratuko lirateken, minoria guztiak, bizimodu harmoniosoan, eta zera. Hala, bestaldetik. Bueno, presten neukanaren erdia ere esteto, endizatu eta hori. Hortuan, kontua da. Beste zaiz bat da, balago gerra geopolitiko bat eta hori egun hauetan oso nabarmen ikusten hasi gara. Eta gerra geopolitiko hori izango litzateke, hain zuzen ere, estatu batuetatik zera honekin zer lortu nahi dan. Eta hor, nik esango nuke, belardia ja erakutsi dutela nabarmen. Zeren eta estatu batuetako elitearentzat une honetan Errusia ez da bere etxai nagusia. Baizik eta Txina da.
Gertatu dana da, gauzak egin dire moduan, edo egin dituzten moduan, lortu dutela, etxai nagusia duten Txina, eta etxai bigarrena duten Errusia elkar hartzea bere kontra. Hau da, bere garaian Kissinger jaunak, neke handiarekin egin zuen ura, hankaz gora edo atzeko zaurrea jartzea. Eta hori aldaketa geopolitiko oso importante izan ditzateke, baldin eta egonkortuko balitz. Orain artekoak ematen du, Ukrainan dagoen sufrikarioaz aruntzago, geopolitikoki nolabait ez krendinaren asmoak aurrera egiten dutelako, baizik eta estatu batuen asmoak gaizki ateratzen ari direlako, nik uste dut operazioa hor ataskatuta dagoela. Edo nola ere, hau ez da nire zoro asmak izun. Baina gizute, gerra hasi baino egun aste batzuk lehenago, aste, ez hilarte lehenago, tipo hau, Alemaniako zera, estatu nagusiko burua, kargua betu egintzuten, egin zituen adierazpen batzuk. Gatik, eta adierazpen horiek hain zuzen ere, ziren, izan, ostras, Pedro, ez da gizegin. Adierazpen horietan izan zuen, hain zuzen ere, hala, Putinek ez du nahi, zera Ukraina hartu, bere mende auki, zeratu, baizik eta errespeta dezaten nahi du, eta guk hori aintzat hartu behar genuke, guk esan nahi zuen Alemaniak edo Europak edo zera, nik usten dut bazekiela dudari gabe horrek irakurketa oso txarra dukala estatu batuetan, guk hori aintzat hartu behar dugu, izan ere Errusia nahita ezko aliatoa genuke Txinaren kontra. Eta orduan, ale inguztiak egin behar ditugu, Errusia lagun eukitzeko kontrario nagusia Txina dalako. Hau ez da hitz joko bat bakarrik. Hau jende askok eta Europako elite askok, eta esango nuke Macron jaunak pentsatzen duen zerbait da. Ez dakit hola, Schulz jaunak hori pentsatzen duen. Egia da baita ere, amirante horrek esan zuen lekua ere etzala inozoa, hori Indian esan zuen. Zeren eta, kao, Indiaren egoera, une honetan, gatazka honekiko, da izugarri problematikoa. Izugarri problematikoa zeren eta alde batetik dago, Rusiarekiko betidaniko zera badauka, aliantza badauka, eta aliantza horren parte bada, beste, Rusia dela, bere arma hornitzaile nagusia ezia kasi bakarra, handian behintzat, eta aldi berean, azken urteuetan, ari dala estatu batuetik egin xirri batzuk egiten, Txinaren kontrako nasmaz edo aliantza horretan. Eta, karo, erabaki du, hau haitxita ukitzea, eta estatu batuek ez diote esplikaziorik eskatu, Txinari eskatzen ari zaizkion bezala. Zergatik, bueno, noski, estatu batuek ere konturatzen ari direlako, India behartuz, eramaten balima duzu, ja, nabarmen, Rusiaren alde jartzera egingo lukeen bezala, pues ez dutula ezer irabazi operazio horreta. Eta honelako bilar joko siniestroak pila bat daude, edo nola ere, eta siniestrotatxusunaz zehatzeko eta amaitzeko, eta hau daukagurako mai gainean, eta ez dutuko zuloa. Gerra honek, eta lehen esaten duenean, Ukraina ez dala, edo zein leku ez dala zera, ja, ikusi dugu berezitasun nagusitako bat, eta da giza movimentu derrigortu ikusgarria. Nik ez dakizen batera nio, ematen ari diren zifrak egia hutsa diren, baina zifrak ikaragarria dira, amauz egun besterik ez dara matzagunean gerran. Ja, gerindatik 2 milioi pertsona baino gehiago atera dira, ja. Eta, botatzen ari dira, zifra batzuk esan ez 5 milioira ere itxe detezkena. Kontuz, Europak horrelako zerbait ez du euki bigarren mundu garraz geroztik inoiz. Balkanetakoa, noski larria zen, baino zen, Balkanetako tamainan edo Balkanetako eskalan. Ukrainako kasuan, jaro, realde handi bada, Europaren nahiko erdian dagoena da, eta gaineraz jende hori hainbalekutara atera liteke, gaineraz esan behar da Ukrainak azkeneko hamarkada hauetan izugarrizko migrazio bat eukidu, populazioa galtzen joan da, nabarmenki, eta orduan, Ukrainar diaspora
bueno, Europa osoan, Estatu Batuetan, eta za, leku askotan banatuta dago, hor badago, esaten dana, gerezi saskiaren dinamika bat, eta milioika pertsona ateratzen ari dira Ukrainatik. Hori noski Ukrainaretzat izugarrizko problema izan daiteke biharko gunean, baita gerra irabazita ere, baino oraingoz eta gaur-gaurkoz, problema kargarria da, hartzaile izan behar dugun ontzat. Eta karo, lehen da biziko momentuko beroaldiak eta biosberatasunak zeratzen direnean, eta problemaren benetako munta eta tamaina ikusten azten garenean, segituen ikusiko dugu, zate baterako, Polonia batek ez diela harrera oso honik egingo hainbeste Ukrainari. Eta aurkituko gara, Turkiaren kasuan, Siriako gerrarekin ikusi dugu horren antzeko zerbaitetan, baina askozaz gertuago, askozaz evidenteagoan, eta askozaz gordinagoan. Karo, kontuz, hau ez da bakarrik bere kasa sortzen ari den zerbait. Nik Errusiaren gerragintzan une honetan nabarmen ikusten dut hori sortzeko asmoa. Hala, populazioaren desplazamentuak bultzatzekoa. Izan ere, gaineraz, badauka logika militar bat, logikakako txartean, baina logika. Eta da, noski, hiriak gustutzen bali badituzu, beligeranteak ez diren jendeekin, geratzen diren guztiak, beligeranteak dira, eta ordun joan zitezke inolako erreparorik. Habe, lehen erreparorik bat zegoen. Eta, bestaldetik, ari zera, batez ere, jende desplazamentu hori, Europa mende baldera, datorren ainean, joaten zara, arazo bat, arazo lodi bat, eta potolo bat, transferitzen Europa mende baldeari, jende hori, horre, arrera egin, gero zeratu, da, eta azkenean, nolai jende hori, integratu, zeren, eta onelako zeratan, badak, izue, eta esperientzia daukagu. Hala, gerratik iesi joaten da jende asko, azkenean, inoiz pentsatu betzuen leku hartan, errotu eta bizi eta zeratu eta aurrera egin behar izaten du. Ez dakit benetan pentsatu ote dugun, bueno, gupai, bantzen gaire gure ardura dunak, eta horre dekakotxak, bat ere pentsatu ote duten zer gertatzen ari den historia horretan, baina nik usten dut, gerra honen bere izgarrietako bat izango dela. Zeren eta Jugoslaviako kasuan, nola bai barne desplazamentu bezala zertu zen hori. Osea, etnia, erdigioso kultural bakoitzaren lurraldetik beste baterako, zera, eta, bueno, herrialdetik kanpora ere asko joan ziren, izan genetun hemen, bosniarrak eta torzirena, baina, bueno, dozena batzuk ziren, bai Ukrainatik, eta magoste, esaten dut, magostegun besterik ez dara matzago, ja, baza, 2 milioi pertsona atera omen dira, eta gaineraz dira, babesa ez bakarrik merezi, baizik eta derrigor eman beharreko jendea. Osea, aurrak, emakumeak, jende da detua, eta bar, eta bar, eta bar. Ba, taket. Bueno, nik asko itxegin dezuek, badukazute itxegiteko ez bakarrik eskubidea, baizik eta segurazki zer esana. Bueno, pues... nahi bat ez dute... Nahi bat omadu, galetu, galetu, eh? Bale, hemen atera da arazo berri bat. Bale, a ber, zeinen nahi dute hitz egin? Jose, bati, zara baxter, Miquel, zenbat urte pasatu ziren, Afganistanen, berroita maika, nazio Europarra, Amerikanua, barruantzo dara jendi hiltzen. Talibanek borroka intzuterean hori kontra, orduan jakindu dugun, han gerra zegoela. Propaganda amerikana. Etzai, arretzen, zatek du ebesan urea, proposiatuak gerra den bodan eta ginenak, asko, baren du hori. Baina, ojo, amerikanan propaganda egin. Jakin behar da ondo, 2 milioi, kanpora eta aldia. Norterea, Polonia, Bulgaria, Romania, eta dugu. Zuketuzetan dezu, zuke bai, adenok, nola jendia tatzen da. Orduan nahi dut jakin eta esan. Ez zan dugula, hogei urte pasatagio, Afganistanen
gerra zerola ez, gerra entzutela jendi hitzeu. Berroita maika nazio. Oan esatutena, demokrazia etea ikuestela. Amerikanok esatuten, joan zirela Afganistanen demokrazia egitea. Egin atzuten? Bueno, beste norbaitek itzen nahi baldin badu, dena den ondo gogoratu da, Afganistanen lehenengo sartu ziena izan ziela Sobiet Batasunekoa. Hoiek hasi zuten konfliktoa, gero, bueno, osake, bueno, konfliktoa, nahi dut esan. Lehenengo gerra. Afganistanen konfliktoa. Horregat, nik ustean dut... Galdera bat. Nik ikusi mapatetik handi, ahitu aldetekan, nik ikusi Polonia dagoen atuzta. Ja, Errusiara oso gertu ez da. Eta zu esan dezu bezala, militarki aldetik edo ekonomi aldetik da, inbazio dut. Nik ustean dut... gerra moderno guztiak daukate sustrai ekonomiko gero eta nabarmenagoa. Eta esango nuke, ekonomiarik ez dagoenean ez dagoela gerrarik. Eta interes ekonomiko, irakekoa dena hori. Denok dakigu Irak dala munduko petroleo ekoizle handietako bat, eta benetan, arazoa, etzela Saddam Hussein ez dakit nolakoa izatea, baizik eta hainbeste petroleo ere jabe izatea. Gero Gaddafirekin gertatu zen gauza berbera. Problema, Gaddafi edo Saddam baino gehiago zen haien oinetan zegoen petroleoa. Behar bada, ekonomia arazu esplikazio gutxien daukan gerra modernoa Afganistanikoa da. Zeren eta bai, Afganistanek daukan balio ekonomikoa batez ere da bere, bere kokapen geografikoa. Eta da, bide askoren erdian dagoela. Baina gainerakoan, bueno, ba, ondasun apartarik etzeukan. Estatu batua ez elkatzi sartu ziren hor, luze izango litzateke, interesgarria, baina beste egun baterako utziko nukenik. Edo nola ere, Europa ekialdeak, baina baita ere Europa zentralak, Errusiarekin daukan harremana, nik usten dut, ez tegula hemen ondo ulertzen, zeren eta oso mendebaldekoak, Europan oso mendebaldekoak garenok, dauzkagu gure hornidura bideak aski diversifikatu eta ez beharra dina, baina bai, gazaren kasua adibide hartzeko, Espainiak noski gehien bat Algeriatik hartzen du. Baina gero baita ere, zera, gazeroekin, barku zetortzen da, ba, pertsikotik eta zeratik. Errusiatik apur bat besterik ez da zeratzen. Hau da, alde horretatik diversifikatuta dago. Beste kontu bada, gazarekiko kristoren independentzia okala, eta orduan gaza garestitzen balima da, ekonomia guztia pikutara joaten zaiola, ez daukalako zerari. Petrolearekin antzeko. Alde horretatik, guain, Alemaniak ez du ajola bekeriaz edo buruga bekeriaz Errusiarekiko bi ereneko gaz dependentzia hori. Hori oso kalkulatu izan da. Alemania benetan sinisten du transizio, energia transizioa. Lo que pasa es que badaki energia transizio hori 2050-an arte nekez egingo duela eta 2050-an gauzak ondo joan da. Baina, klaro, bere momentua sartu zen baita ere nuklearra desegiten, orain badakizue berriro dagoela parzea bat nuklearrak hori bai guaiak oso politiak eta oso gutxiko txatzen omen dutenak martxan jartzeko zera bat. Hau da, kontuz, krisia hon uzatzen balima da, eta martxa honetan uzatzen balima da, eta batez ere izango da krisi energetiko bat, eta krisi energetikoaren ondorioz, krisi ekonomiko ikaragarri bat, gauza asko ikusiko ditugu, eta esonak, eta bat izango da, dudarik gabe, nuklearrak izatuko direla, baina hori baino lehenago ikusiko dugu ikatz meategiak berriro irekiko direla eta martxan jarriko direla. Ezkera burtena, lapurtena esateko, gozera nio, ailegatu behar nio? Ba, baita, elikagaiak ere ez dira, de balde izango. Broma, enbeste, arrokuza dago bat, alde bat zian beste aldetikan, gero pagatu da, txiro bat, hombria pagatu. Ba, ja hilo da, gasolina, alege, hor dago, bi gerra ekonomikoa, eta armamentista, bi, ere ekonomikoa batzuntzako dikoazte. Arro, zuke zan dezuna, eta bi bai, zelan dikenei,
Es que no sé si es de la realidad. Que en la realidad no se puede pulsar, no se puede pitar, no se puede armar. Y no te ha hecho. Ahora sí. Bueno, ¿ves que Norbaite que observa Caldetunaidu edo esan edo este la había bucaten joateko? Ni bacari dintzen zaik, azkenia, dikuste diplomazia detekan zila egin dintzen. Eta azkenean zer gertatuko da. Izugarriko suntsiketa dago eta azkenean negoziazio batera iritsi bat dute. Azkenean mai bat gaina baitean egin barko dire gauzatzen, negoziatu. Eta mereziko du azkenean hori dela horako suntsiketa sortzea horretarako? Ez. Ez, baina, a ber, txea, kasu honen berzitasunetako bada, hain zuzen ere, bi aldeak lehen egunetik aitortzen dutela, negoziaketa mahai baten bukatu beharko dutela. Eta kontua da, lehenengo astean bildu dira lehen da bizikoz. Bai, osea, oso uzkeri batzuk erabakitzeko. Osea, korridoreak direla, eta zeak direla, eta bar, eta gero horren respetua bakigu nola joan da. Baina alde biak, esango nukenik, oso garbia daukatela, negoziaketa mahai baten bukatu behar dela. Kontua da, karo, negoziazioetan askotan, negoziazioa bera izaten da gerra sortzen duena, hau da, eramaten zaituena, mailan ahalik eta ukalde handienarekin joatea. Eta orduan, askotan, negoziazioa, hori, lehenengo egunetik hasi, baina bildu, bilera egin, baina benetan gertatzen dena, da, hori, suntsiketa. Eta egia da, osea, gerra oso suntsikorra izango da. Oso suntsikorra izango da, zen eta erabiltzen ari da armategia modernoaren puntako elementuak oraingoz, eta espero ezagun betikoz, nuklearra salgo. Hola, zaten ez zuten, bisita, hola, zertzen duaz, gira da, zegin, ho, militarra, aruzua, zuten da, estatu, hori, zaten ez zuten. Gerra honetan ikusten diat ikuskizun, osea, ikusi gabeko baino ikusi beharko dan faktore nagusietako bat izango dela, hori, anabaso humanoaz aluntzago, ekonomiaren bitartezko gerragintzaren ze ondori izaten dire. Gauza batzukia oso azkar gertatzen ari ditu. Zate baterako. Pasan azte buruan, osea, bihar sortzi, Gazpromek ia sinatu zian, Txinarekin akordio bat kasi kalkatu adana Nord Stream biarena. Hau da, Nord Stream bia bertan behera geratzearen nolabait esateko ordaina lortu zian gerra zita azte betera. Osea, Txinari, Mongolian barrena, ikasbide bat, 50.000 milioi metro kubiko urtean emateko. Osea, Nord Streame 45.000 milioi behar zituen. Haude, batera atera behar zuena eta aterako ez omen duena, bestera behatzeko. Ka, arazoade, horrek, suposatzen duela, gazbide bat egin egin behar dara. Baina, bueno, horrelako gauzetan txinoek erabiltzen dituzten epeak, jakinda eta obra horiek egiteko ze ziztua zehatzen duten jakinda, agian segurazki bi urte barru zera hori martxan egongo duke. Eta horrelako jugadak gertatzen dituk, eta horregatik aldi berean segurazki estatuatuak, ja, aste honetan hasi dituk Txinari, esanez, espaldituzu errespetatzen guk ezarri, Errusiari ezarri dizkiogun boikotak edo embargoak edo zerak zure bila joango gara. Osea, hor, alde batetik zegok, hori, gerra ekonomikoaren soka, da zean,
Baina, geho, arzotakoa da, gerra ekonomiko hori bideratu daitekela baita ere gerra militar batera. Claro, porque txinari, zera, tuerkak ez dutzen balima dizkeo, lumaitetik zeratuko. A ber, beste gauza askotan ere, inbertsioen desagerpena. Berez, zera, lenguan, por ejemplo, zera, British Petroleumek saldudik Rosneften zukan, Kristona, osea, bueno, osea, euneko hogei bakarrik emeretzi komantzik ezen bat, zeukan, baina galtzen, baina milikada bat, eola, zeroa galtzen zaizkik emeretako bat, eta mundu guztiak, ja, atera duen konklusiadek, hori, zera, Txinako CNPC-ek zeituen erosiko duela. Alde horretatik, segurazki, Errusia jasaten ari den zigor ekonomiko horiek, asko izango dituk zu artifizialak. Besta batzuk, en cambio, kalte egingo ditek. Zeinek, ni ez nabuk horretan hausartzen, baina, bueno, Rusia, McDonald'sik gabe gehatzeak, ez diat uste drama bat izan zaionik, edo Coca-Cola erratiatzea. Bain, eswifetik, dekonetatzen balima dute, horrek ordainketatzen ze ondorio dozka. Eta ze gauza ez eratzen ditu. Bueno, ya, bukatzeko, ekonomia goa oso konplikatua da, dena alkarlotua, interesa, Rusiaren interesak Ameriketan daude ere, Amerikan interesa batzu Rusian, mundua ez da doan berroita marrute bezala oso lotua daude, baina hor sartzea konplikatua da. Nek eskatzen hauena da, Errusia sartu dela bide militarren bitartiz, kriston, nola esan nuke, arazo batean, gerra hastea zaila da, baina gerratik ateratzea konplikatu dago. Eta nik ez dakit, ze kondiziotan aterako da, gerratatik ondo, ez baldin bada, Ukrainaren suntzipenaren ondoren, eta behar ezarri nahi ditu gauza. Zeren negoziazio mailetan, orain arte, rusoak esan dutena, izan da, ez badute lortzen, bide politikotik, bizpailu gauza konkretoa, Ukrainaren inguruan, bide militarretik lortu dugula. Erresistentzia gogorra baldin bada, horre dauka itxura bat dekuntapena. Eta horregatik, nire ustez, gu mobilizatu behar gara, gerra horren kontra, eta inbaziotik bukatzea, eta hortzik atera badaila beste goera diferente batia. Ez dago gure esku, baina guk egin dezakegun gauza, eztabaidak apartera, gerraren kontra mobilizatzea.